Kaixo zinemazale guztioi, poliki-poliki aurtengo Donostiako zinemaldia bukatzen ari da. Bihar jakinen dugu sarituak nortzu izan diren, baina gu bitartean hemen jarraituko dugu Zurriolako butakan egunero bezala zinemaz hitz egiten. Jateko kontuez arituko gara gaur. Batetik, Gazta dokumentalaren inguruan Mikel Urreta Bizkaia gerturatuko zaigulako, eta bestetik, Zer jan ura izan film laburraren inguruan Igor Arabaolaza izanen dugulako. Sebastiane sariak nortzu irabaziko dituzten ere gaur jakinen dugu. Eta sail ofizialari errepasotxo bat eginen diegu Gorka Berezi Artua eta Mikel Zumeta kritikariekin batera. Badakizue bestelako edukiak ere izanen ditugula gure saioan. Beraz, has dadila zinema maratoia. Hemen dauzkagu gure gaurko lehenengo gonbidatuak. Batetik, Igor Arabaolaza, eta bestetik, Mikel Urreta Bizkaia. Zer modu zaudete? Kaixo. Ez zaizu entzuten, mikroa gerturatzen ez baduzu, Mikel. Igor, zurekin Zer jan ura izan dokumental laburra daukagu hitz egiteko, eta zurekin ordea Gazta dokumentala. Bai, biak jatekoaren inguruan. Zurea Igor estreinatu zen aste artean? Bai, hori da. Zer moduz joan zen? Ba, oso ondo. Egia esan emozionatuta, ze azkenen niretzako festivala izan da beti, ba, leku bat pelikulak eta ikusteko beti bakasik hartzen dituen horretarako eta horrela, eta bain, zure pelikula, ba, pantailan ikustea, ba, kriston plazerra. Ikusle bezala egon zara, eta orain etorri zara zu sortzaile bezala. Hori, bai, eta bai, kriston emozioa mintziten, gara, gurasoak eta etorri ziren de bai, eta hoi. Oso politia. Babesa sentitu zenuen, familiaren babesa. Eta jendearen harrera nolako izan zen? Eta oso, egia esan pixkat, harritu dira nagoz, jendeak eman dizkit kriston, ba, bueno, opinio politiak, eta ba, oso kontentu, egia esan. No, lana ongi eginaren emaitza. Bai. Mikel, zure kasuan, estreina... Niki bere pelikula ikusi nuen, Ah, bai? Eta? Orduan zuri galdetuko izut? Bai, benetan. Lantxukuna. Bai, lantxukuna, zati gaina japoniarren aurretik eman zuten, eta benetan produktu oso ona. Zure kasuan Gazta dokumentala, gaur estreinaldi eguna, ze sentsazio estreinaldi egun batean, Mikel? Bueno, pixkat, Igorrek esatzen zuena baita ere, ez? Zinemaldian ematea, nire naiz baita hemen ikusle bezala, eta hemen egotea, bueno, parteide bezala, eta... Bueno, egin dezuna, zuk egin dezuna pantailan agertzea, ba benetan sensazio kuriosoa da alde batetik, baina baita ere pozgarria. Noski. Biek jateko kontuak dituzue, lan ezberdinak dira, baina antzekotasunak badituzte. Produktuen, bertako produktuen aldarria edo egiten duzue? Bai, niretzako izan da lan bat, pixkat, investigazio antzeko gauz bat egitea. Ikusteko nola, claro, ekoizleen mundu honetan nola ari diren gauzak aldatzen pixkat ikusteko eta gastronomiak ze garrantzi izan dezakeen beraientzako, ez? Ekoizle ari zarenean, claro, zinemaldian gaude eta badirudi dirua jartzen duen ekoizlea ari garela, ez? Kasu honetan baserritarrez ari gara, beltzainak, nekatzariak, hori da, baina azkenen, claro, gastronomia aldetik hemen garrantzi asko ematen zaie sukalderei, ez? Baina ustete bai produktu ongabe ezin dutela zer egin, ezta? Eta nire aldarrikapenean pixka da, ba, produktu berezi hori, ba, pixka balorean jartzea, ez? Zure kasuan, Mikel? Ba, nahiko berdina. Bai. Guantxipetatzen egin zen, Igorren ariti segituz, ba, nik ere, claro, gaztari buruz, gaztari munduan, ekoizleek ere, eta kasu honetan, ekoizleek ez produktorea, zineko produktorea, bai. Artzaileak, kasu honetan, ez? Ba, oso garrantzia handia daukate. Garrantzia handia eta ni gaina, ezagutzen nituen, baina guain ere garrantzia handia ematen dira, zati, ikusi nola egiten duten lana, ze produktu egiten duten, eta produktu oso ona dela, oso artisauzasko produktu, produktu xumea da, gazta bat da, azkenean, eta gazta bat egitea, edozein, pixka bat ikasten badezu, edozein egin dezake, baina hau egiten duten bezala, kalitate horrekin eta produktu hain ona eta hain artisaua batez ere, bai, eta gero hori Igor esatzena, ekoizle munduan agertzen dugu gaztan, baina kasu honetan baita ere gero, bueno, pixka bat sukaldariak, hemengo sukaldari denekin egon geha, kanpoko baten batekin baita, eta gero baita ere denominazioko jendekin,
eta Gasteizko fakultate, farmaziko fakultateko jendeekin, historiagileekin, azti tenaleako teknikaekin, zati egiten dute baitare ADN-eko analizia gaztari, eta bueno, guzti horrek, nik esaten detena da, gaztaren Idiazabal gaztaren unibersoa erakustea izan egula, hoi da izan da gure, gure eginkizuna. Aldarrikapen horretan zuek biok aipatu duzue ekoizleen kontua, ezta? Agian jendeak ez duela horren beste ezagutzen beraiek egiten duten lan hori, kalitatezko lan hori, eta zuek uste duzu ere sukaldari ekoizleen arteko harreman hori jendeak ezagutzen duela? Bueno, nik uste baietz, eta gero telebistak agian nik, abokadozen, por ejemplo, lan egiten dut, de bai, eta hor de bai, ba, jartzen ditugu ekoizleak eta horrela, nik uste gure lana dala hori erakustea, ez? Aldan neurrian. Jendeak azkenen ikusi ezan, ba, ze onura egiten duen eta ze politia den, ba, zure elikaduraz pixkat garrantzia ematea, beraia ezagutzea eta horrelako gauzakitea, ez? Azkenen netzako da, hoi, elikadura gauz importante bat da guztientzako eta denbora pixkat jarri bertzaio eta ez dakit. Bai, nik ere, bai, sukaldaria badakite. Sukaldaria badakite ekoizleak eta hain dakite, beraiek joaten dira ekoizle berezi batzuen gana. Egia da. Hori argi dago. Eta Idiazabal gaztan kasuan baita ere. Sukaldari bakoitzak badauka bere ekoizle claro. Esan baina, bueno, beraientzak perfektua dena edo oberena, eta hori argi dago, beti kontu asko hartzen dutela hortaz. Zure dokumentalean hartzai bat agertzen da, Tomas Imaz, baserritarra barkatu, berak aipatzen du gaur egun baserriak ustutzen ari diren bezala, bestalde ere bai, gaur egungo gazteek, ari direla eragiten mundu honetan ere bai, gazteak. Bueno, a ber, gazteak, nire kasuan, gaztaren dokumentalan, gazteen argi dago. Ni esate baterako hau, ez neukene hain argi, bere momentuan, baina guen dokumentala egon den ikusten da. Generazio aldaketa bat egon dela, badaudela ekoizle, bueno, urte dara matzela da hor, batzuk oso zarrak, bai. Beste batzuk erdi mailakoak, eta gazteak, esate baterako, ordizian, aurten irabazi duenak ez dauke 30 urte. Bai, oso gaztea da, bai. Julen Arburua, eta Julen Arburua gertzen da dokumentalean. Eta alde hortatik nik uste badagoela generazio berri bat. Eta gaina, aipagarria da, ze gaurko mundu honetan, gu gaude ohituta, ba, bueno, bizitzea, bueno, gure smartphoneekin, bai. Hirietan, eta oso komodoak. Ba, mendian bizitzea, txabola baten bizitzea, pasatzea denbora, eta animaliekin gainera ikutxuz eta bai. Sentituz. Ba, ez da inerrezan. Eta hauek horbizidea. Eta gaina beste goza, kurioso, anikan ikusi deten da, ez da izuri hori gertatu zaizu, baina ikusi hauek, ozera, bizidea, ozera, pozi bizidea. Eta nik orduan esaten da, hemen, hain beste jende dago kekatzen dana, zemen ez da gizte bizitza eta kekatzen da, hain beste gauzetaz, smartphonea... Estresetik kanpo bizidea, Mikel. Puskatu izaiola, oestiola, ez daukela, ez da gizten bat giga, ez da gizten. Eta hori bizitzea, pozik, eta horrean zuko, ba, igual da, igual inbar dugu hautza bizitzea, joan berra, ozta egizte, zer egin, baina, bueno, poz hori, ez dako izan da elementu oso berezia. Zuk uste duzu, dokumental honekin batera, jendeak, kanpoko jendeak, Euskal Herritik kanpo bizidenak, ezagutuko duela... A ber, hori izan da nahia. Nik lehenago esan dut, guk unibersoa, Idiazabalen unibersoa, erakustea izan dela gure helburu nagusia, nagusitakoa. Eta horrela egin dugu dokumentala, osea, igual japoniar batek ikusten badu, ba, bueno, ulertzea eta, bueno, ba, gustoko zerbait ikustea momentu baten, ez, ordu bateko programa da, osea. Eta sukaldari asko dauzkazu etartean? Bai. Idiazabalgo gaztaren inguruko nabardurak eta beraien artean? Nola, barretu? Idiazabal gazta daukagu izpide? Bai. Sukaldari askoren iritziakin, bai. Eta nabardurarik edo, bereiztasunik edo? Bueno, berak nik uste dira Idiazabal gaztaren aldekoak. Beti indute lana Pedro Zubijan esatezikun, beti ondila horren atzean. Laguntzen, bultzatzen, eta hori beti, ba, bueno, pixka bat aurrera ateratzeko, ez? Eta nik uste beraien papera oso garrantzi handiko. Batez ere marketing aldetik, eta bueno, pixka bat irudi aldetik. Baina gero baita ere onda oso papera mundia denominazioarena.
Claro. Denominazio aurretik edo denominazio gerotik, edustik, diferentzia handia dago. Kalitatea lortu da benetazkoa, eta orduan hori, eta gero, claro, baita ere, lehena hausen, eta kontrol guztiak, ez? Osa, oso kontrolatu dako gaztea bada. Iruitzen zaigu gauza erreza dela. Ez, kontrol ugari pasatzen dituna, zorrotak. Bai. Igor, orain, badakit oraindik zaudela, ba, jaso duzun harrera on horrekin, baikor horrekin, baina gero zinemalditik kanpo non ikusiko dugu edo ikusterik izanen dugu? Ba, oraindik ez dakit. Uste dut Lituaniako festival batek nahi duela bota. Aha. Eta hortaz aparte ez dakit gehiago. Osea, oraindik ez dakit. Osea, non ikusi dezakegun, baina bueno. Bueno, eta zuen kasuan, Gazta? Bueno, gure kasuan guk ETB-en daukagu, ETB-ekin daukagu konpromesoa. Euskal Telebistarekin. Orduan Euskal Telebistak emango du eta gero hortik aurrera, ba bueno, igual zinemaldian agertzen denez, ba igual dauka beste errekorrido bat. Baina bueno, gure guk hemen ematen da zinemaldian eta gero urriaren 4an baita ere Ordizian estreinatuko da. Ara. Ordizian ustedia, osea, beharrezkoa da estreinatzea eta Ordizian estreinatuko arratsaldeko 8etan, ostira da. Eta orduan bertan estreinatuko baita. Oso ongi. Kulinari zinemako beste zerbait ikusi duzue? Ni bakarrik pelikula japoniarra, eta, bueno, ondo zegoen, pixkat, agian luzeik egintzen azkenerako, baina, bueno, ondo, eh? Osa, ikusi zenuen zurearen ostean zetorrena, ez da? Bai, eske, pelikula gehi ikusi, ez zertako denbora izan, kanpoan egon ez lanean, da, aztontan etorren izan nera, osa, que... Ongi, Mikel, ikusi duzu besterik? Bai, ikusi ditut, bai. Ez beste urtetan bezala, baina aurten ikusi ditut, bai, eta badaude pelikula honak, batzuk oso honak, beste batzuk foko samarrak, baina batzuk oso honak, oso honak. Eta oso hoien artean, sartuko nuke bat trintxera infinita. Gaina Euskaldunek indakoa, Garaino eta Goenaga eta Arregi indakoa. Hori artiko lagunek, bai? Eta netzako izan zen, benetan, esan nioen bera esan nioen gaina, doke un pulso narratibo oso honak, bai, oso honak. Igor, jateko munduan zabiltzat bai telebistan, orain egin duzun labur honetan ere bai, gelditu zaizu hola elikaduraren inguruan ertzen bat edo eginen zenukena gustora? Bai, osea, eske orain segitu behar dute, bai. Bale, zer duzu orduan eskuartean? Gara, gozada, azkenen dokumental txikiago egin dut, analizi antzeko bat egiteko, eta nik ere pixkat ikasteko, baina orain, bueno, diru laguntza bat lortu dut, eta guain egin goren nahietena da seri antzeko bat, sei kapitulotakoa, eta izango da ja gehiago profundizatzeko ba produktoreen bizitza eta bueno horrelako gauzetan. Ba interesgarria. Oso, ze nidatik gaina grabatzeko era gaina asko gustatzen zaitu. Osea, lehen esan dugun bezala bizitza beste ritmo bat dute eta orduan grabatzeko ritmoa ere diferentea da eta ne oso gustokoa da. Así que pozik. Bai. Oso ongi. Bueno, bikote, ba mila esker gurean izateagatik, zuen lanak aurkezteagatik. Eta oraintxe ikusiko duguna, bueno, ez dakit Gazta emanen dioten, baino Penelope Cruzi Donostia saria emanen diote. Eta hurrengo bideoan ikusiko dugu labur bada ere bere ibilbidea. Hemen. Penelope Cruz Madrilen jaio zen 1974. urtean. 1980-eko hamarkadan hasi zuen Cruzek aktore ibilbidea oso gazte, eta ezagun egin zen Bigas Lunaren Jamon eta Fernando Truebaren Belle Époque filmekin. Truebarenak atzerriko film honenaren Oscar saria irabazi zuen gainera. Espainiako hainbat ekoizpenetan egin zuen lan hamarkada horretan, Fernando Colomoren Alegreman Ontropo eta El Efecto Mariposa, eta Álvaro Fernández Armeroren Todo es mentira eta Brujas, besteak beste. ¿Alguna pregunta más? Pedro Almodóvarrekin egindako pelikula batekin jauzi nabarmen egin zuen Cruzek, 2000-garren urtean Todo sobre mi madre pelikulak atzerriko film honenaren Oscar saria irabazi baitzuen. Orduan hasi zen aktorea, Ameriketako Estatu Batuetan lan egiten. Oso denbora gutxian, izar artean egotera heldu zen. Ialdi berean filmatu zituen Matt Damonekin All the Pretty Horses, Nicolas Cageekin Captain Corelli's Mandolin eta Tom Cruiserekin Vanilla Sky. 2009 urtean Oscar saria jaso zuen lehen emakumezko aktore espainiarra izan zen Cruz Woody Allenen Vicky Cristina Barcelona filmean egindako lanari esker. Gerora, berriro egin zuen lan Allenekin
Wrong with Love filmean. Fare sesso con la luce accesa. Credimi, non era vergine. Izen handiko beste hainbat zinemagilerekin ere aritu izan da aktorea. Rob Marshall, Ridley Scott, Kenneth Branagh eta Asghar Farhadi. Iaz, ohorezko Cesar saria eman zion Frantziako Zinema Akademiak kruzi haren ibilbideari aitortza egiteko. Aktorea irutan lehiatu da Donostiako Zinemaldiaren sail ofizialean. Todo es mentira, Bolaberunt eta Benuto Almondo filmekin. Donostia saria jasotzearekin batera, Olivier Assayas zuzendariaren Wasp Network filma aurkeztuko du gaur aktoreak. Eta Donostia sarietako bat izateaz gain, Penelope Cruz aurtengo zinemaldiko kartel ofizialaren irudia da. Eta jarraian primizioa bat eskaintzera gatozkizue. Eta horretarako dauzkagu hemen gehituko kideak diren Lander Berges eta Joseba Rekalde. Ongietorriak, eh? Zer modu zinemaldia? Milesker, bai. Pues ondo, ja bukatzeko txampa horretan eta nekatu arraio gineak urtero gertatzen zaigun bezala, baina gustora, gustora. Nekatuak bai, baina pozik baita ere, noskera nola ez. Da. Bueno, Sebastiane, sariak ematen dituzue zuek zinemaldian, bat dagoeneko eman duzue, Sebastiane Latino, eta bat falta da emateke. Bai. Aipatuko ditugu biak, ez? Bat eman duguna, hitz egin dugu. Bai, nebazu Sebastiane Latinorekin hasi gintezke, baita ere... Zazpigarren aldiz, eta beti ematen deu gaina festivalaren, o zinemaldiaren hasieran. Horizontes Latinoseko saio horren barruan, normalean lehenengo pelikula jartzen dana izaten da, guk urte horretan hautatu dugun Sebastiane Latinoa. Oso ekitali maitea daukagu guk ere, benetan oso harreman estua eta polita sortzen da egileekin, artistekin eta bar, ez, hor oso gune eder bat sortzen dugu gure artean. Eta aurten izan du da Temblores entzat. Temblores jaso du, Sebastiane Latino, saria. Bai, jende askok ikusi du, arrakasta handia izan duen pelikula bat da. Eta bueno, alde horretatik gu ere oso pozik, ba, bueno, guk hautatutako pelikula batek garralako oihartzuna izan du duelako gero zinemaderen barruan, ez? Temblores zazpi azte dara matza Guatemalako zinemetan, hasi que... Bai, bueno, bai, eta orduan harrera ere ona duan bertan, oso, ez da? Bai, eta beraiek ere, ba, ikusi bertzaiek gero, ba, bueno, guk beti izaten dugu tartetxo bat beraiekin egoteko, emanaldi aurretik, gero ere bai, eta jo, ba, beraiek ere zepozik, ba, kursal bi honetan, Horizontes Latinoseko saioaren hasiera horretan, pos horrematen dan, ba, jendearen harrera hori, txaloak, hartatzen zaie benetan, benez merezi duten bezala, eta guretzako ere, azken finean, Sebastiane Latinok lan handi bat dauka atzetik, guk urte osoan ekoiztu diren pelikula latinoen gehiengoak, ba, hogei bat edo hogeita piko bat uste dut izan duziala dengo urte honetan, hogeita lau bat ikusi ditugu, pantalla txikietan, ordenagailuetan, eta horrela, ezberdina da. Baina lan bat egin dugu, eta guretzako ere, ba, poza handia, ba, bueno, gero gure kautatutako pelikula horrek, ba, barrakasta hori izaten duenean jendearekiko, ez, sala horretan. Eta ni pertsonalki, beti gehatzen naiz ikustea, zertik, oso ezberdina da, ordenagailuan, claro, edo pantalla batetan, beraieko regonda, gero kolokioa, eta benetan, ba, bueno, oso pozik. Zuek hautatutako hori, ongi hautatua izan delaren emaitza, ez da? Bueno, nintzat hori gustatzen zait, bai, ez? Bai. Ulertua gerala, edo, bueno, bai. Ongi. Eta kasu honetan, Temblores ikusi ez duen arentzat, nik uste dut, hausnarketa oso bizia eta oso egunekoa egiten dala. Guretzat ez ezaguna pikin bat, zertikan erlijioak daukazer ikusi asko pelikula honetan, Guatemalan kokatzen da, baina beste modu batetan zan edut guk ere badugu zer ikusi erlijioarekin, erlijio katolikoarekin, baina nik uste dut gaur egun erlijio katolikoak gure herrian ez daukala alako podererik, naiz eta badaukan oraindik. Baina Guatemala bezalako herri batetan, hemen konkretuki gaina Eliza evangelistak azaltzen dire, eta azaltzen da prozeso oso bat nola martxan jartzen duten, familian gandik aldendu nahi duen edo bere seksualitateaz ardurat, bueno, konturatu den aita bat, familiko gizon bat, bide bat hartzen du, bere
armariotik ateratzen da, mm-hmm. nolazpaite, bai. Eta erabaki horren aurrean nola martxan jartzen diren hainbat eta hainbat tresna, mekanismo, Eliza honetatik bideratua gehien bat, eta ez teo guztia esango, zertikan, bueno, nik uste dut, orduan temblorez ikustera joan behar dugu. Hori da, bai. Bai? Baina interesantea dala gaur egun ikustea, hemen ere ez da denbora asko entzun ditugula, Alcalá de Henareseko Eliz Barruti horretan, eta ba omen zeuden horrelako, ba, nola esango genduke euskeraz, ba, bueno, ba, berrikasi proiektu batzuek nun eta persona bai. jendei erakusten duten benetan nola izan behar duten, mm-hmm. ez? Erizak nola mandatzen duen izan bai. Behar dutela, hemen ere badaudelako kasuak, baina bueno, pelikula honek azaltzen ditu ara eta gehiago, eratuagoko ba, terapia eta lan batzuek nola egiten diren gaur egun munduaren zehar eta herrialde hoietan. Ben, orduan hemendik gonbitea temblores ikustera. Bai, benetan ausnarketa ederra da. Hori, Sebastianen Latino sariari dagokionez, 7. urtez esan dugu, baina Norita. Bada beste bat, 20. urtea duzue Sebastiane saria ematen, ba, bai. Eta hori da falta duguna, ez dakiguna oraindik. 20. urtean, ni hasi nintzenean zinemaldian, bai? Lehenengo Sebastiane saria eman zan, eta urten hemen nago, ni... Ez dituzu eta 20 urte, Lander. Eta, ba, zera, hanka bakoitzan. Ah, bale, bale. Baina, beno, eta urtengo saria... A ber, adi, urtengo saria, Sebastiane saria. Monos filmak irabazi egin du, Alejandro Landesen Monos filma. Kolombiatik etortzen den filma bat da, eta batzutan, saritu egin dugu, batzutan, ba, bi dikotomi binarioan lausatzen den mundu batean bizi garela iruditzen zaigulako, ez? Eta Monos filmak gauza guztien bi aldeetan eta inonez jartzen delako. Aldi berean, gauza guztietan baino inonez. Gure realitatean, batzutan iruditzen zaigu, ba, bi gauzen artean aukeratu behar duzula beti, ez dakit. Emakumea edo gizona, gay edo bi edo heterosexuala, ez dakit, gaizkilea edo biktima. Eta Monos, bi aldeetan jartzen zaitu alde guztietan. Gainea badago, pertsonai queer bat, Rambo deitzen dela, eta Rambo, ez dakit nola, kompas morala, taldeko kompas morala da. Ez dakigu, ea emakumea edo gizona den, baina ez kezaigu inporta. Eta batzutan, ez dakit, gure realitatean nola etiketa guztia dauzkagun, hainbeste etiketak, eta Monos pelikula etiketa hauek ezabatzen dituela, pixkanaka. Ez, imaginatu, bizitza metafora bezala jungla bat dela, eta gu, na, jungla horretan zartutuak gaela. Orduan, ez dakit, ba, despistatu nola, hainbeste zuaitz ikusita, despistatu egiten zaela, ez? Eta eztabaidak importantei buruz azten zaizkizu. Ez dakit, ba, indarkeria, emakumeen kontrako violentzia, sexualitatea, ez dakit, eta Monos pelikula hori hausnarketa oso interesgarria egiten du. Eta gaina, pelikula kriston interesgarria da, osea, dauka erritmo trepidante bat, eta disfrutatzen da, osea, isertzen zaren ian zinean, disfrutatzen duzu hasieratatik bukaeraraino. Bueno, Monosek orduan islatzen du nolabait ere hausnarketa guzti hori, ezta? Hoixe. Bai, gertu eduki dugu baita ere bigarren pelikula Le Milieu de l'Horizon. Baina ez du sari araman, orduan... Ez du sari araman, baina, bueno, nik uste dut aipatu behar dugu vale, baita vale. Ezean, egondo dire bilekor. Baina, ni ere postutzen naiz, zertikan gure taldeko gazteenak danak zeuden eta argi zeukaten Monosek izan bertzuela. Orduan, adin geixo daukagunak esan dugu. Oso ondo iritzen zaigu. Oso klasiko bihurtu gara, ni bentsatala daukan neure burua, eta kaso egin dugu gazteek zaukaten bizipoza horreri. Zinemaldian proiektatu diren pelikulen inguruko informazioa jasoko zenuten, seguro bat baino gehiago ikusi duzuela ere bai. Zuek uste duzue LGTB munduaren gaia ongi islatzen dela zinemaldian? Ba, urtean agian gaia, oza, gure gaia islatu baino gai transversala izan da. Ez ditugu pelikula, deitzen ditugu pelikula aktivistak. Ja. Bakarra izan dugu la aktivista, deitzen dela Me Llamo Violeta, Nacho Vidalen alabari buruz dela, dokumental bat. Baina beste pelikulak, ez dakit, gure gaiak, ez dakit, zeharka bezala? Zeharkatu dituzte pelikulak.
Bai, beste urte batzutan adibidez, 120 pultsada pultsazio ietsari buruz zegoen oso oso konkretuki. Barbajar. Dallas Buyer Club. Izan du ditugu urte batzutan alako pelikula esaten zen duena, honek izan behar du, zer digan. Behar ditun helburu guztiak eta boleto guztia dauzka. Aurtengoa ez, aurtengoa gehiago, izan duela hori, bazuk esaten zenuna Landerez, horregon du da sekula baino pelikula gehiago, zean, amabi pelikula eta bi korto izan du ditugu aparte, beraz islagatu egon du da gaia, bere kolore eta pintzela da guztietan, baino nola potenterik ere ez, baino, bueno, nik uste dut, Landerreko sondo adierazi du monosek dauzkan bitxi hoiek, ez? Eta pozik gaude erabaki horrekin ere. Oso gainea. Bilera asko izaten dituzue egun hauetan edo nolakoak izaten dira egun hauek zinemaldian zuentzat? Bilera bakarra izaten dugu. Bakarra? Bilera, osea, deliberazio bilera bakarra izaten dugu. Ostegunetan izaten dela. Gertatzen dena da, eske asko pentsatu dezake guk zinemaldiaren garaian pelikulak bakarrik ikusten ditugula, eta ez da horrela. Zinemaldia bakarrik ez da pelikula ikusten, nik adibidez aurten oso pelikula ikusi ditut, Las de Obligado mandamiento esaten ditugunak, osea, behartuta nagoenak gero saritu behar baitugu bat, eta oso gutxi ikusi ditut hortik kanpora, ez du delako denborarik izan du. Baita ere, aipatu nahi deu, guk enkuentro batzuek sortu genitu, uh-huh. Dela sei urte, programatzaile Iberoamerikar pilo bat laguntzen ditugu etortzen Donostira, eta elkartzen ditugu Tabakalerako lan egun batzuetan, bertako estatu mailan dauden beste errealitate askoekin batera, eta hor lan handi bat egiten dugu guztion artean. Eta horretanak atzetik lan handia bai. Jende hartatu egin behar da, lagundu inbertzaio maletekin batzutan, hartuko txea eta lagundu joten, janariak prestatu behar dira, lekuak txukun utzi behar dira, zena izaitut atzetik Bolondres lana gaina, osea gu Bolondres talde bat gera, gehituko kide gehan ez, gehitu Bolondres moduan funtzionatzen du, eta bueno, bai, saiatzen gera egiten gauzak aliketa txukunen, baina horren atzean beti ordo asko daude. Beraz, bilerak egiten ditugu urtean zehar, zertikan latinoak bere ritmoa darama, eta baita ere gaina hilabetean behin gutxienez gustatzen zaigu elkartu, afari merienda bat egin, elkartean. Nola ez? Ikusi, bai, hortan, eske bestelak edo etxea joan, eta bakoitza bere afaria prestatu behar du. Eta normalean gaina, zazpiterdiak, zortziak izaten dira juntatzen geaneako, eta orduan, afari merienda bat egin, eta hor, bueno, taldea egin, taldea sortu, taldean ezagura horiek ere pertsonalki ezagura horiek ere landu, eta joaten geha latinoa lantzen. Ongi. Eta festivalan garaian denbora gutxi. Ni filmak ikusten ditut, pila bat, eta gero gainera elkarrizketa baita egiten ditut, eta hola. Eta orduan, kruzatu iten geha, zeharkatu, gurutzatu iten geha bidean. Noa zoaz, honetara, ara, behar duzu laguntzarik, lagunduko dizut honetan, eta gero gainera Landerrek, direktore guztiekin entrevista pertsonalak eskatzen ditu eta entrevistatu egiten ditu. Eta azkenean, ostegunean zazpitan elkartzen geha. Epaimaia sortzen eta jartzen dugunean ordua, atzo ere ordo tapiko ondu ginen alkarrekin, guztio dudana zitze egiten. Aurten hortz guztia dauzkagu, gazik, ez ditugu galdu atzo. Bueno, Bikote. Proposamen bat eginen dizuet, zuen elkarrizketakin bukatzeko zer iruditzen zaizue, esan dugu ja, Monos dala Sebastianeko irabazlea, irudit batzuk ikusten baitugu? Espezial, bai. Mila esker, kostatu. Eta mila esker zuen baita ere urtero gomidatzen gaitu zuen eta gustu handiz etortzen gera. Eskerrek asko zuei. Bueno, esan bezala, Monos filmaren irudi batzuk ikusiko ditugu oraingoan. Ah!
gaurkoan sorasaldi batez bi izanen ditugu. Eta lehenengoan, sail ofizialaren kiniela egiten saiatuko gara. Horretarako bi kritikari dauzkagu gurekin, batetik Gorka Bereziartua, argiatik, bai? Opa, eta bestetik Mikel Zumeta, berriatik gaur. Opa. Bueno, zer moduz? Ondo, bai, hombre, pelikula guztiak ikusi badituzue, ez da harritzekoa, nekatuak egotea. Denak ikusi dituzue, horain artekoa. Sail ofizialetuak, bai. Bai, klausurakoa falta da, baina, bueno, ez dago lehiaketan, beraz. Lehiaketan sartzen diren guztiak. Guztiak, bai. Bueno, burua esan duzue, nahiko ongi duzuela, orduan burua harindu, martxan jarriko dugu. Eta hasiko naiz, pixka bat zuen sentsazioekin, zuen iritziekin. Aurtengoa lehenengo eta behin nolako sail ofiziala izan dugu? Hola, orokorrean. Ba, netzako nahiko bariatua izan du da. Bai? Denetarikan egon du da. Hala nola aurreko urtean adibidez bat zeuden filme asko nolait bereziak eta irabazle suertatu zitezkenak, aurten badaude batzuk oso onak direnak, eta gero gaude beste asko, bakoitza bere hortan oso bereziak direnak, baina ez direnak agian horren nabarmenki sari garriak edo. Ja. Hori da nire, ezakit. Bai, gero ezakit, egun hauetan hemen pasilloetan eta ere asko hitz egiten dugu, ez? Eta bazegoen komentari orokor bat igual aurtengoa etzela oso nahi zan, nien hau guzti zadoz. Nik uste dut nahiko, bueno, maila, batez besteko maila on bat egon dela, behar bat ez da egon pelikula bat ba, asko nabarmendu dena, ez? Bataz besteko mailarekin, ni behintza sail ofizialean nahiko pozik gelditu naiz. Bai. Orduan, horrek zaildu egiten du gero erabakiak hartzerako orduan, edo? Nik uste baietz, bai. Azkenean nik uste dituzun filmak oso desberdina dirilako batzuk bestetatikan, eta erabakitzerako garaian ez dakizulako sondo zerri eutxi, esateko, ba, honek irabaziko du edo honek ez dakizu. Claro, epaimaikideek ze irizpide jarraituko dituzten, hori ere mundu bat izaten da, ez urtero epaimahai desberdin bada, bakoitzak bere joerak eta gainera askotan oso markatuak ere izaten ditu, ez? Bere lentasunak, orduan auskalo, ba, bihar zer ikusiko dugu. Bueno, auskalo horretan, nik eskatuko dizuet pixka bat gustitzea, eta, bueno, urrezko maskorra emanen dute bihar, nork irabaziko duen, nork jasoko duen, edo nork dituen aukerak zuen ustez? Ba, nik etxekoen alde jokatzeagatik uste du La Trinchera Infinita badela pelikula bat adibidez, egon daitekena lehia horretan. Edo egon beharko lukeena, ba ez dakit, epaimahaikideak biltzen diren gelan gauza arrarori gertatzen ez baldin bada. Nik uste dut, bueno, ezagutzen genuen Handiatik, Loreaketik eta bar, ze gaitasuna duten Moriartikoek alako pelikula borobilak egiteko, ez? Eta, bueno, ba, uste dut aurten ere erakutsi dutela, ba, gai direle eta gainera gerra zibila bezalako bai, gai bat ekarriz, ez? Beraz, bueno, ba, izan daiteke adibidez pelikula bat. Nire ustez irabazi dezakena maskorra, zera raio. Bai, bai. Mikel, zu gustiko zara? Ni ados nago Gorkarekin, esaten duenekin ados nago, baina izan daiteke agian epaimahaikideak edo sari bereziren bat ematea, baina irabazlea edo maskorra beste film bati ematea. Agian izan daiteke film kazajoa, tibetarra izan daiteke ere bai, ez dakit, hola pixkat batzutan ba, film txikiagoi eman aldiete saria, ez dakit. Bai, gero egia da, ba, Kazakistango pelikula Dark Darman oso gauza bitxia zela, ez? Nik uste dut, igual sail ofizial honetan ikusi ditugunen artean igual, desberdinena, behar bada, bereziena izan daiteke, ez? Eta bai, askotan horrek ere jokatzen du pelikularen alde. Bai, hori bai. Filmein dagokionez, urrezko maskorra horri dagokionez, bai. Zuzendari honenetara jaten bagara? Ba, gian Trintxera, nik uste dut, bai, Trintxera, haizu, duen iraupena bihor duta erdi, lortzen zaitu, eutxita mantentzea besaulkira, eta kontatzen duen guztia, kontatzen duen moduan kontatuta egonda, esan dut, ikustuzu filme guztia protagonistaren begien bitartez, ze perspektiba edo ze ikuspuntu erakusten dizun, nola erabiltzen ditun, gidoi aldetikan ba, etengabean erakusten erizkizu trama desberdinak edo nola baiteko gako desberdinak, zu etengabean zintan jarraitzeko eta intrigatuta egoteko, eta ez da horren erresa, esan dut, azkenean protagonista etengabean lubaki batean dago, eta gauza asko gertatzen dira, eta hori dena eraikitzea, eta modu horren dinamikoan egitea, ba, horrek lan asko eskatzen du, eta nik ustut, izan daitekela irabazle. Gorka? Bai,
aukeretako badudari hori ikusten dut, ba ez dakit, behar bada ba, beste aukeraren bat, ba dibidez, de audizion ere iruditu zitzaian pelikula berezi bat. Ez dakit, bueno, zuzendaria gena baino, adibidez hor oso nabarmen nire ustez zen, aktore, emakumezko aktore nagusia oso ondo zegoen pelikula bai, horretan ere. Zan daiteke ere, bueno, ez dakit, ba, pelikula bat alako tentsio psikologiko bat daukana, ez dakit, transmititzen ditu alako sensazio desatxegin batzuk, baina hori ere lortu behar da, ez? Eta alde horretatik ere, ez izan da behar bada, pelikula bat harritzen zaituena, bai, bueno, ez dakit, zerbait badauka ere, ez? Beraz, bueno, aldatzeagatik, bai, bai. Trintxerak ere uste dut badituela aukera handiak, no? Bai, bai, ni hor, Gorkakin dauz nago nina host, aktoresak oso lan hona egiten du, eta nik uste dut ez dela gehiagia aipatu ez dara, ez Eva Green aipatzen zuten, Belen Cuestak oso lan hona egiten duna, Greta Fernandezek ere oso ondo egiten du, baina Nina Josek hor badauka, ostra, puntu oso interesgarria. Bueno, aktore onenari ere saria, bueno, aipatu duzuen horri izan daiteken orduan, bai, zuentzat, bai, ez? Bai, bai, bai. Galdetu nahi nizuen lehen, La Trinchera Infinitak zerbait jasoko duen, baina, bueno, zuk esan duzu urrezko mazkorra jaso dezakela, zuk esan duzu agian, bueno, berezia den beste sariren bat. Gero jarri duzu ere, zuzendari, jarri duzu, zuzendari oberenetan ere. Baten bate etorriko alda. Bai, ez da? Ikustu bai ez. Espero ezagun bai ez, gero ez da inoiz jakiten, ez? Adibidez, antzeko sensazio batzuk izan genituen loreak pasatzenean ere, eta bai? Ba, gero, bueno, ba, azkenean epaimaiak erabakitzen du, eta erabaki guztiak batez ere zinemari dagokion, no? Subjetiboa dira, orduan zein da inoiz jakin, ez? Baina, bueno, ba, amestea libre da, ez? Bueno, bihar ezagutuko ditugu sari hoiek. Nik nahiko nuke zuen kiniela betetzea behintzat. Guri dagokigunez, no, nahiko nuke. Baina, bueno, tira, eskerrik asko gurekin izateatik, zuen iritzia azkenean, bueno, bustitzea eskatzen dizuegulako, guk esan beharrean, ba, zuen agotan gelditzen da asko zer hobe, eskerrik asko gurekin izateagatik, bale? Mi esker zuen. Eta, bueno, guk gaurkoan ikusiko dugu zinetikaren beste atal bat, kanaldudek egiten duena, baina gaurkoa oso berezia dela aurreratzen dizuet, ikusi? Gira zinetikaren azken saiorat. Zazpi mankizunen ondoren. Azken itzuli bat eman dugu. Langile batzuen ezagutzeko eta azken irudi batzu hartzeko. Zatoz gurekin. Guazen. Eta iritsi gara, saioaren bukaerara, badakizue, egunero bezala, solasaldia eginen dugula, Urtzi Urkizurekin. Urtzi, norekin etorri zara gaur? Ba, Álvaro Gómezekin. Álvaro ari da Radio Intereconomía eta zegu egunentzako. Zinefagoz. Zinefagoz guegunearentzat kritikak egiten. Gainatzo julen nintzen, saltxeatzen hor guegune horretan, Kolombiako kontuak ere badira tartean, ez da? Hori da, hori da. Eta, bueno, Álvarokin komentatuko dugu, zein izan diren bere gogoko pelikulak, eta bakigu sail ofiziala eta perlak gauza bitxiak ikusi dituela, eta
ez dakit Alvaro, zein izan da zuretzat gehien harritu zaituen filma zinemaldian? Ba, egunon guztioi. Egia da kritiko gehienek ba, maite izan dituztela Trintxera Infinita, Aleja du Ladron pelikula, baina nik azpimarratu nahiko nituzte hiru pelikula apur bat bitxiak, bereziak, herrialde hori bitxietatik etorri direla, ez ditugu normalean Kazajistaneko edo Tibetako pelikulak ikusten, eta zentzu horretan, mazko botatu zaizkit hori Lamo eta Skalbe txinatar pelikula, oso oso polita, eta Kazajistaneko Adardarman, oso thriller arraroa, humore absurdo eta hori sorprendente bat praktikatzen duena, eta nire ustez hori oso ikaragarri izan zen, eta nik uste dut palmaresean bai edo bai egongo dela. Egonen dela, baina ez zara usartzen esatera urrezko maskorra nork irabaziko duen. Beti zaila da, ze gainera epaimaiek beti kriterio arraro dituzte normalean, eta hona da nik uste dut epaimaiek. Epaimaiek dauzkate, ez? Guk ez. Hori da, hori da. Bai, normalean ez, eta hori apustak egin beti epaimaiek hartzen dituzten erabakiak izaten dira hori ba, sorprendenteak, eta nik uste hori ondo dago. Zegia da epaimaiek duten lana batxutan da hori deskubritzea besteok ikusten ez ditugun pelikulak edo hori pelikula horiei publizitatea edo promozioa ematea, eta nire ustez hori ondo dau, eta gainera hori sorprendenteak izatea ustez beti ondo dago, gero polemika ere interesgarria da gure artean hitz egiteko. Ez digu izenik bota, izen bururik bota, ez, baina galdetu nahi dut baitere, Alvaro hori ze atzo Donostiako zinemaldia jaso zuen Platino saria zine iberoamerikarra sustatzeagatik. Eta pentsatzen dut ere zinema latinoamerikarra ikusiko zenuela egunotan, eta zen izan den latinoamerikako filmetatikola deigarriena edo gomendagarriena zuretzako. Ba, nik uste dut aurten asko hitz egin da Monos pelikula Kolombiari buruz, oso-oso interesgarria, gainera oso-oso ondo eginda, eta gainera zuzendari horrek ja etorri zen hemen zinemaldia horrein dela 7-8 urte, bere lehenengo pelikularekin, eta oso interesgarria da ikustea hori egin duen saltoa, oso pelikula txiki horretatik, orain Monos pelikulara, zen ikuste dut jende asko ikusiko duela, gerrilla munduari buruz, eta gerrillan dauden gazte batzuei buruz, nola hori amerikano bat sekuestratzen dute, eta berari dituzten dilemak, eta apur bat El Señor de las Moscas bezala, eta zentzu horretan, Horizonte Latinos beti sorpresa handiak ematen dizkigu, eta hori Monos, El Príncipe pelikulari atzo ikusi genuena oso interesgarria, Kartzel munduari buruz, eta La Bronca, Peruako pelikula ere oso ona, Horizonte Latinos bihurtu da apur bat hori Latinoamerika munduko perlak bezala, ez da, herrialdeetatik etortzen diren pelikula honenak ikusteko aukera ematen digu, eta zentzu horretan, zinemaldiak aukeratu duen ikuste dut, aukera oso zona da, hori Latinoamerikako pelikulak ere hemen ikusteko aukera izatea, zer atxutan ez dira zinematara ailegatzen, eta ez dute hori bizitza komerzial bat izaten. Alvaro, zuk zautzen duzu zinemaldi aspalditik, hola ez dakit, aurten zerbait bitxikereiren bat edo zerbait egarri eruditu zaizuna, abidez, Netflixeko pelikula bat aipatu dugu, ze lau kartel daude alde batean eta beste lau bestean, film berdinatzatu, hori ze dirutza izango da, hori jartzeko? Hori ez zait bat ere gustatu, zegia da nik guztien zait, hori oso pelikula ezberdinak ikustea kartel handi horietan, eta pelikula batekia 8 kartel konzentratzea, jo, iruditu zait, apur bat, gainera Netflix, egia da hori oso publizitate baliabide handiak dituela, eta hori, nik uste dut, Netflixeko pelikula festivaletan ikustea ondo dagoela, zori pantaila handian ikustu aukera ematen digu, ze bestela Netflixean bakarrik ematen dugu, ordena geluan edo telebistan ikustalditugu laurduan, ondo dago festivaleak, hori, pelikula horiek ikustu aukera ematea, baina aldi berean ematen du Netflixek baliabide gehiegi dituela eta beti apur bat inposatzen dela edo publizitate arloan bereziki hori oso gogorra dela. Egia esan, pelikula hori orain urrian ikusi halko ditugu, hori ona da, denbora gehiegi itxaron behar ez izatea, hori da, adibidez hori Dalin Sánchez Arevaloko 17, edo ere ez da menetori, baina Martin Scorseseko pelikula berria hemen Netflixean ikusi halko izango dugu, hori da, beti ona da, zuzendari onak, aukera izatea, pelikulak egitea, eta Netflixe finantzatzen baitu, oso ondo. Kartelen bitxikeria aipatu duzu, eta zinemaldian erabat murgilduta zaudela argi utzi duzu, baina zu ere horrela zabiltza urtzi, eta zuk bitxikeriak beti ekartzen dizkiguzu, gaur batean batekarreko diguzu? Bai, beirak, komentatuko dizuet zerbait. Esan. Atzo, Berriako telebista kritikariak, Mikel Alvarezek, aipatu zuen Zurrilako butaka. Eta, horri biltzen da asko Twitterren eta Mikel, eta bapatean, azaldu zen hor, bideokritika bat egiten,
Bera, Mikel Bera. Mikel Bera, akreditazioarekin, zekoizle akreditazioa zuen, eta jarri noen bideoa, eta azze parre lertzea. Ze, abai, harik ez dut ikusi? Ba, ba, bueno, ba, ikus dezagun, ikus dezagun. Akaixo eta ongi etorri birako kritiken txokora. Horrengo honetan, eta zinemaldia martxan dagoela, ba nola ez, jaialdi honetan begirada guztiak erakarri dituen pelikula batetaz arituko naiz. La Trinchera Infinita. Egi esan! Ba horixe Mikelen kritika, eta, bueno, egia esan, askotariko filmak daude ikusteko aukera, ez, zinemaldian Netflixeko 17 aipatu dugu, nik atzo zazpitan, ba, lan guztiak indan ondoren, neukan aukera zazpitan ikusteko 17, baina Netflixen, hemendikan aste gutxira, ikusteko aukera izango dugunez, ponitzen Zabaltegiko lan bat ikustera, bueno, film labur bat argentinarra, eta gero Play film frantziarra, oso interesgarria, aurkezle bezala Sara Hernandez egon, lehenkoan gurekin entzena, epailea, eta gaur hitzan datorrena Urpean Lurra kritika idatzi duena, eta oso interesgarri dutzen Play, ba, kamera domestikoekin pertsonai baten bizitza kontatzen du nerabe denetik ba, bueno, urtez urte eta gomendatzen dizut, Álvaro, film hori. Álvaro, gaurko egunari gutxi gelditzen zaio eta biharkoa gelditzen zaigu. Bai. Gozatzeko aukera izanen duzu oraindik ere. Hori da, jago da pur bat posinemaldiko sindrome hori triste hori. Baina bueno, oraindik pelikula geratzen dira eta bueno, bihar ikusiko dugu zein eramaten duen urrezko maskorra. Eta bada hori jendeari ikusi ez badu, ba bueno, aukera bat izango du, gero hori saio berezi batean ba ikusteko pelikula hori. Ze egingo dut apostu, azkenoko apostua, nik uste dut Mano de Obra Mexikako pelikula irabaziko duela aurrezko maskorra. Ara, lehen egin ez duzuna, orain egin duzu. Olida, bueno, eskertzen dizugu zure ausardiare bai, eta eskertzen dizugu zurriolako butakara gerturatu izana. Urtsi, eskerrik asko zuri ere, ez dizuela sekula eskertzen. Bueno, ba, bilar arte orduan. Hori da. Bueno, badakizue, bukaerara iritsi gara, egunero bezala film baten irudiekin utziko zaituztegu, eta gaur euskarazko filma. Agur, Etxebeste. Gaurtik aurrera izanen duzue aretoetan ikusgai, eta bihar badakizue zurriolako butakan izanen garela. Azkeneko saioa ez utxik egin, eh? Aio! Zatik ez emakumea? Bada, garaia, emakumea puztu horietan egon gaita zen. Bai. Zein? Ni. Tu? Biroan ahaz egia zegok. Haiek tiro gota baino lehen kabian eskutatu beharko uke. Kabian. Alkatzen zautze behar dek. Eskerrik asko. Altzaz du lasai, Manuisa. Zuk ez dezu zerrin behar. Bago, ez da, gure kompetentzia. Eta zein kompetentzia daba? Martinera. Martin! Bai! Gauza dauden bezala jarraitzea nahi diagun besterik ez. Zer nahiz duzuk? Benez duela bezala bukatzea? Hemen ez gaitu inok ikusten baitea. Tendu arropa. Eh? Eharki aldatu zen bizitzen patizio. Lehen emazten egiten zuena, guainik egin behar. Eta behar egiten ziena, Andreak? Zite zu hemen. Zure egin utzi behar ditut. Nerekin? Joz! Joz! Diaz! Ikasten dezuen gizonek, emakumeen erabakiak errespetatzen. Patricio Suetze, señor. Maria Luisa del Cate. Ez ditula berrez ikusi nahi. Puntakume horiek! Agur. Agur, Etxebeste. Zer gertatzea! Hemendik aurrea. Gauzak nire modura ingoia.